Bizilagun maiteok, nolako gogoa dugun burlatako gure jaiak berriro bizitzeko. Baina aurten dena desberdinda izaten ari da. Eta horregatik erabaki dugu kultura eta jaietako patronatukoek ez ospatzea. Itxarotea dagokigu berriro bizitzeko eta beti bezala haietaz gozatu ahal izateko. Udalak gogorantzi nahi dizuen guztiok onerako zuhurra. Izan behar dugula eta arriskuan jartzen gaiztuten ekitaldi eta bilera sozialak saihestu behar ditugula. Jaz, jarrotasun handia sentitu genuen izean zenuetan, portara eredugarri gati. Berriro biziko ditugu, berriro elkartu eta gure jaiez gozatuko dugu. Dagoeneko 2022 jaietan, pentsatzen ari gara. Eta hitz ematen dizuegun galdu duguna. Berreskuntzatzeko lan egingo dugula. Asko zaindu eta besarkada bat emango dizuet.